Arratsaldeon, gaurkoan ere elkarrizketaren tarteari leioa irekiko diogu Hamaika Telebistan eta gaurkoan Urtzi Errazkin etxerateko kide daukagu gonbidatu, ongi etorri Urtzi. Eskerrik asko. Lehenik eta baina aktualitateak agintzen duenez, iraganden larun batean lansaioa egintzen duten alderdi eta eragileekin batera. Zein izan zen jardunaldi horren helburua, espetxe politikaren aldaketa ardatz, batetik zenolako filina somatu zenuten bertan parte hartu zutenekin, eta okerrez banago urruntzea jarri zenuten hor urruntzarekin amaitzea hau esan da begiz jota. Bai, azkenean larun batean egin genuen bilkura edo horri helburua oso zehatza zen. Oso argi dago eta oso argi gelditu da azken urte hauetan, bai Euskal Gizartean, bai partio politiko, sindikatu, azken finean Euskal Herri osoan, ia erabateko adostasuna dagoela urrunketarekin amaitu beharra dagoela lehen bailen. Horrek urgentzia badaukala momentu honetan, eta orduan esaten ari ginen zen, guzti hauek biltzearena pixka bat irudikatzeko edo saiatzeko hitzetatikan ekintzetara pasatzeko momentu horretara. Adostasuna badago, parlamentuek esan dute, diputazioek esan dute, udaletxeek esan dute, gizarteak ere esan du, orduan nola egin genezake guzti hori benetan Madridera iritsi eta Madridek egin beharrekoa egiteko hemen egiten den eskakizun guztiekin. Egia esan bildutako guztien jarrera oso ona izan zen, gu oso pozik atera ginen hortikan, denek ikuste zutelako urrunketarekin amaitzeko urgentziazko behar hori, eta hor egondu ziren hainbat ideia eta botatzen, guzti hori gauzatzeko zer egin, eta alde horretatik oso pozik atera ginen, azken finean Espainiar gobernuari esaten diogulako lehen bukatu behar duela politika maltzur eta inbeste sufrimendu sortzen duen politika honekin. Hitzetatik ekintzetara igarotzea aipatu duzu, eta hori da, nolabait Espainiako gobernuari egiten zaion eskakizuna, ez? Batetik, nolabait gutxiengoan zegoenean, adierazpen ezberdinetan, bai Pedro Sánchezek, bai Grande Marlaskak aipatu zuten, espetxe politikak aldaketa bat behar zuela, urtarrietik aurrera egoera aldatu da, gobernuak baduelako gehiengo zabalago bat, eta nolabaiteko egonkortasunaren bidean egon litekelako, eta zentzu horretan gainera alderdi sozialistaren hitzak ere entzun ditugu, nola interpretatzea duzue eta nola egikaritu behar den, nola hitzetatik ekintzetara igaro behar den. Bai, guk, aipatu duzu bezala, duela urte eta erdi, Pedro Sánchez, urte eta erdi pasataia. Pedro Sánchez iritsi zanen gobernura, adierazpen batzuk egin zituen, Grande Marlaskak ere, eta horrek ere, bai senideengan eta baita presoengan ere, esperantza bat sortu zuen. Zoritxarrez, denbora guzti hau pasa da, eta ikusi dugu benetako aldaketarikan ez dela eman. Eta horrek, frustrazio pixka bat ere ekartzen du, bai senide, bai preso, eta baita gizarte osoarengan. Eta orduan, hankak lurrean izan da, zoritxarrez ohituegia gaude, hainbeste gauza entzutera, baina gero ez direla gauzatzen, eta horregatik ikusten genuen behar hori hitzetatik ekintzetara pasatzea, eta hemendikan aurrera etxeratetik gustatuko litzaiguke ez baloratzen egotea esaten diren gauzetaz, baizik eta egiten diren gauzetaz. Eta orduan ikusten dugu urgentzia handia dagoela, benetan urrunketarekin amaitzeko, exzepziozko legedi guztia bertan bera gelditzeko, eta arrazoiak asko dago presoen sufrimendua, presoen eskubideak, daude senideen eskubideak, eta sufrimendu guztia daukana horren atzetik. Baita ere dago, elkar bizitza demokratiko baten alde egin beharreko pausoak direla, eta hori Euskal Gizarte osoak ikusten du. Orduan, urgentzia da markatu nahiko genukeen puntua, eta hemendikan aurrera espero dezagun ekintzak baloratzen hastea eta ez aurrenbeste hitzak. Ekintzak baloratzeari dagokionean, Frantziar estatuan, urrats tangibleagoak eta argiagoak eman dira, baina oraindik ere badaude alde ilunak nolabait esatearren, eta horren lekuko da Ministerio Fiskalak mantentzen duen jarrera baldintzapeko askatasunen inguruan, ari garelako, 30 urteko kondenak baita dituzten presoen inguruan, eta nolabait modu de factozko modu baten bizi osorako zigorrari ateak irekiz, ez?
Bai, egia da Frantziar estatuan azken urte hauetan, pauso batzuk eman dira, presoaien gehiengoa gerturatua izan du da ez Euskal Herriko espetxeetara ezin zelako, baina bai gertuagoko espetxeetara, hor gelditzen zaigu emakumeen erronka hori ere, ezin hurbildu hori, baina zoritxarrez azken hilabete hauetan bai ari garela ikusten blokeo bat, baina blokeo bat fiskaltzaren aldetik. Azken finean, azkeneko berria izan du da Jake Esnal, San Martin de Gen espetxean dagoen presoari, bai espetxeak, bai epaitegiak, bai bemat eman zioten, 3 ordutan dagoen uarte horretan buelta bat eman alizateko, 30 urte espetxean egon eta gero, eta hartu eta fiskalak errekurritu egiten du horrek azken finean, bertan egotea mantentzen duelarik eta 3 orduko irteera hori debekatu zion. Baina hau da, esango genuke, tanta hori ez, basoa irauli egiten duena, ze ikusi dugu Txistorren kasuan, Ibon Fernandezen kasuan, berdina gertatu dela, ez? Epaitegiak baldintzapeko askatasunak onartu ditu, baina fiskala izan du da errekurritu dituena, eta fiskala da momentu honetan blokeatzen ari dena guzti hau, eta preso batzuk herio zigortzen ari dena. Eta hori ere gogorki salatu behar dugu, eta espero ezagun Frantziako gobernuak ere hor zerbait egitea, horrei ere beste bide bat eman alizateko. Denbora aurrera doa, eta espetxe politikak ez du etenik, eta ematen diren aldaketak oraindik ere modu integral batetik urrun dauden honetan, atzokoan adibidez, Arantxa Zuleta eta Jonen Parantza aske geratu ziren, baina oraindik ere 200 presotik gora daude, gaur asteazkena da, jadanik senide asko egongo dira asteburuko bizitara begira, eta zentzu horretan, horrek senidentzat dakarren karga eta kondenarekin, ari garelako Espainiar estatuan urruntzeari buruz hitz egiten, eta hori entzuleek eta erraz ulertzeko ari garelako Espainiar estatuan preso dauden pertsona gehienak, euskal preso gehienak, Madriletik berako espetxetan daude eta gehienak Andaluziako espetxetan. Bai, datua oso argia da. Momentu honetan presoen 76 600 eta 1.100 kilometro artean dago. Horrek esan nahi du, beraien senide eta lagunek, 1.200 eta 2.200 kilometro artean egin behar dituztela, bere senide lagunarekin 40 minutuz egon alizateko. Eta badago hor datu bat, hemen aldaketak eta egon direla esaten da, Pedro Sánchez gobernura iritsi izanen abuztuan, duela urte eta erdi pasatxo horretan, 73 zegoen 600 eta 1.100 kilometro artean. Portzentai hori handitu eginda. Ez da handitu preso gehiago eraman dituztelako horrela, baizik eta gertuago zaudenak ateratzen joan direlako. Baina momentu honetan, 76 dago distantzia horretan. Horrek suposatzen duen guztiarekin. Ni beti esaten dut, oso zaila da benetan jendeak ulertzea horrek suposatzen duen guztia. Ni senide izan aurretik, nire inguruan hainbat eta hainbat jende naukan, sufritze zuena, politika maltzurrau, eta uste nuen manakiela zer zan, urrunketa, dispertsioa eta guzti hau, tokatu zitzaidan arte. Orduan benetan konturatzen zera, ze karga daukan horrek. Eta nik, 44 urte dazkat, osasunetik ondo nago, eta oraindik kilometroak egiteko gai naiz, baina badaude ama eta aitak gaur egun 100 presoen gurasoen 100 75 urtetik gora dauzkate. Horrek esan nahi du, zoritxarrez, denek gaixotasun kroniko bat badaukatela, bat edo gehiago. Eta gehienetan bidaiak justo kalte egiten dien gaixotasunak izaten dira. Zirkulazio arazoak, pixa aguantatzeko arazoak, ezurretako arazoak, eta hori pentsa, kotxe batean 2000 kilometro egin behar izate astebukaera batean horrelako gaixotasun bat izan da. Zoritxarrez askok eta askok jada ezin dute bidai hori egin. Eta beren seme edo alaba ikusteari uko egin behar diote ezin dutelako bidai hori egin. Hitz egin genezak ere aurretaz, jaiotzen diren momentutikan aurrera bidaian kotxeetan jarri behar dira. Aita garenok edo ama garenok badakigu zer den ume batekin bidaiatzea, oporretaragoa zenean. Eta saiatzen gera distantzia handiak direnean, pusketaka egiten, gauza arintzeko, baina karo, aste bete edo 10 eguneko opor batzuentzako. Astebukaera batean egin behar direnean bidai horiek ez dago aukera hori. Ume horiek egin behar dituzte 2000 kilometro horiek astebukaera batean.
Horrek suposatzen duen guztiarekin, eskola galtzeak, astebukaeretako deskantsua galtzeak eta astelenean eskolara oraindik eta nekatuago iristeak, bere eskola kirola, lagunen urtebetetzeak, partiduak, kontzertuak, guzti hori galtzea eskatzen du bere aita edo amarekin egon ahal izateko. Baina hori dena urrunketak baldintzatzen du. Ze preso horiek, benetan legeak dioen bezala Euskal Herrian egongo balira, ez gurasoek, ez umeek, ez lukete guzti hori sufrituko. Bai, are gara kondena gehigarri baten inguruan, euren eskubide zibil eta politikoak berez intaktuak dituzten herritarren inguruan, eta inolako deliturik egin ez duten herritarren inguruan. Hori da, eta gainera, ezin dugu ahaztu, senide guzti hauek, astebururo, 200-500 bat senide eta lagunek, biktima potentzial bihurtzen ditula urrunketak. Edozein momentutan, istripu bat eduki genezake, eta istripu hori guk beti esaten dugu zorionez, azkeneko istripuak egondu direnak, txapa istripuak izan du dira, edo zauri arinekin atera direnak. Hori kasualidadea da, suerte kontu bat besterik ez da, autopistan 100 kilometro orduko zoazela istripu bat, izan liteke txapa istripu bat, edo izan liteke heriotz istripu bat. Orduan, ezin dugu horretara jokatu. Ezin du estatu batek, hainbat eta hainbat eskubide guztiak bermatua dauzkaten gizarte honetako jendeari horrelako kondena bat ezarri mahai gainean. Ezin dugu ahaztu, 16 hildako eragin dituela jada urrunketak. 1000 zauritu baino gehiago eragin ditu honek. Eta gainera ez dira ez da biktima konsideratuak. Istripu arruntetako zenbaki hutsa bakarrikan dira. Eta hori hortan ere uste dugu pauso bat eman barra dagoela eta senide eta lagun horiek gatazka honen biktima bezala ere aitortuak izan behar dira guzti honekin amaitzeko lehenbaile. Horren inguruan, instituzioekin izandako hartumanetan hitz egin duzu? Bai, noski, gu beti esaten dugu, gukatea beti irekita dauzkagu, eta aldegun guztiekin biltzen gara, gai guzti hauetaz hitz egiteko, bai urrunketaren amaiera eskatzeko, aurreko larun batean bezala, baina baita ere, biktima horiek ere errekonozituak izatea instituzionalki, egia da herrietan eta errekonozitua daudela, pausoak ere ematen ari gara, hainbat herrietan biktima horiek ere errekonozituak izan du dira dispertsioaren politikaren biktima bezala, eta uste dugu hortik handi joaztela pausoak, ez? Biktima guztien errekonozimendua eskatzen denean, hauek ere parte izan beharko lirateke, eta guk helburuak oso argia dazkagu honekin ze bilatzen dugun. Honekin bilatzen duguna da, urrunketarekin amaitzea, ze biktimak sortzen dituela konstatatzen balin bada, arekin bukatu egin beharko litzateke. Eta hori, idatzia gelditu dadin, berriro errepika ez dadin. Beste helbururik gabe. Eta ez dadin tragedia intimo bat bilakatu. Noski, momentu honetan, arrisku horretan gaude. Momentu honetan, astebukara honetan beste heriotz bat eduki genezake mahai gainean. Eta ez dut uste Euskal Gizartea prest dagoenikan, gatazkaren ondorioengatikan beste biktima bat egoteko mahai gainean. Honekin amaitu beharra dago lehen bai lehen. Bai, eta aipatzen ari gara, adibidez, istripuak pairatzeko arriskua, baina nolabait paradogikoa baldin bada ere, izan liteke gehien ikusten den eskubide urraketa. Hau da, tangiblena dalako, gogorrena eta ondoriorik latzenak izan ditzakena. Baina, aipatzen ari zarenaren hildotik, badaude ere bestelako elementu batzuk, kakotxarteko azpi elementu batzuk agian hainbeste ikusten ez direnak, baina sekulako eragina daukatenak senide eta lagunen bizitzan ari gara, 600, 2000 kilometrotako bidairaz, horrek dakarren gastu ekonomikoarekin, asteburura egin behar dena, gehi, bizi baldintza duin batzuk bermatzeko bestelako hainbat konsumo gaztu, arropari dagokionean, oinarrizko beharrei dagokienean, bai betaurreko batzuk izan, bai zapatilla batzuk izan. Bigarrena da, aipatutako ansiedade egoera horiek, bidaiarekin lotutakoak, baina baita ere telefonotik pendiente egotearena, bizitza soziala galtzearena, eta nolabait hori gehiago dago ikusten ez denaren esparruan, baina bai sufritzen denaren eremuan. Bai, hori da, azken finean, politika madarikatu honek egun osoa baldintzatzen dizu. Senide eta lagunei bizitza baldintzatzen die, ekonomikoki esan duzu. Gu kalkulu bat eta genuen badira ja 3 bat urte izango da, eta media ateratzen zen bisita bakoitzeko 300 euro. Horrek esan nahi du, hilabetean 4 bisita egin ezkero, 1200 euro kostatzen da preso baten bisitak hilabetero.
Gaur egungo soldatekin, gaur egungo egoerekin, jubilatuak, esan dugu gurasoek 75 urte baino gehiago dituztela denak, jubilatuak dira, dauzkaten arazoekin, pentsioekin, nola egiten diote aurre horrelako gastueri. Hori da ikaragarria. Beste hainbat gauza utzi behar dira alde batetara, bidaiarako dirua usteko. Dirua eta zarik gara bakarrikan, kasu honetan, baina ikaragarria da horrek suposatzen duena. Antxiedadeak, bidai bakoitzean sortzen den tripako minori. Ez da bakarrikan iritsiko oten aizen espetxera istriporik izango deten. Iristen aizenean paper guztiak ondo izango ditut, bidean arazoren bat eukiko dut, eta horren arira, azken astebukara honetan, 3 presok bisita galdu dituzte arrazoi ezberdinengatik. Batek, poliziaren jarrera bortitzarengatik esango genuke, txakurrak markatu egin zion, orduan eskatu zioten integralki biluzteko eta katxio integral bat egingo ziotela, berak onartu egin zuen, egin zioten, ikusi zuten ez zutela ezerrez, txakurrak berriro markatu zion, eta bisitari gabe utzi zuten inungo arrazoirikan gabe. Horrelako bidaiak egin ondoren, ari gera hitz egiten estremarako espetxera zijoala, 260 kilometro egin ondoren, bisitari gabe gelditzen zera han ate aurrean. Eta beste 2 presoren kasua izan duzan, kasu honetan 4 senide zijoazten kotxean, 2 adingabe barruan zaudela, eta bidean zaudela Somosierra parean kotxea aberiatu egin zen. Eta berdin, kotxe azken finean, seguruakin eta bueltan etorri bar ziren, ezin zirelako jada iritsi bisita egunera. Horretz esan nahi du, edozein txorakeri nahikoa da bisitari gabe gelditzeko. Eta dena urruntasunarengatik edo bertan aurkitzen ditugun zailtasunengatik. Eta zesanik ez, paper bat astutze zaizula, bestea. Eta horrek guztia jakinda hori gertatzen dela, pentsa senide bakoitzak bisitara jun aurretikan sentitu behar duen urduritasun, antxietate eta guztia. Eta gero, zesanik ez, behin bisita bukatzen danean, bueltan etorri behar zera. Zure senide edo laguna anutzi, kotxea hartu, eta beste 1000 kilometro egin behar dituzu bueltan, eta buelta hori ere ikaragarri gogorra izaten den zerbait da. Eta lehen esaten nuen bezala, bizi egin behar da benetan ikusteko ze sufrimendu sortzen duen, eta gehien bat urrunketak sortzen duen zerbait da. Bai, gainera, aintzat hartuta, badirela, urrunketarekin aipatu moduan, gaur-gaurkoz bukatu daitezken, gainera, modu kakotxartean errazean, bukatu daitezken hainbat elementu edo eskubide urraketa, batetik sakabanaketarena eta urruntzearena, bigarrenik ari gaixo dauden presoen askatasunaren inguruan, edo baldintzapeko askatasunaren, ikusi ditugu formula batzuk albidetu egin direla, bai kontrol telematikoarekin, bai bestelako elementuarekin, kondenen bi herenak edo 3 laurdenak bete dituzten presoi ere baldintzapeko askatasunaren ateak irekitzea, 70 edo 75 urtetik orakoen askatasuna, umeak dituztenen egoera, graduen arintzea, guzti horrek, edo behintzat norabide horretan pausoak ematen joateak, gaina lagunduko luke, ziurrenik modu nabarmenean, elkar bizitzan sakontzea, eta oinarrizko giza eskubideak errespetatzea. Inungo dudariken gabe, azken finean, excepziozko legedi bat eta zari gara hitz egiten, ez? Gure senidei aplikatzen zaien excepziozko legedi bat, eta ja presoak beraiek esan dute, osea, beraiek bide arrunta egiteko prest daudela, baina horretarako excepziozko legedi guztia bertan bera gelditu behar da. Aipatu duzu urrunketa. Urrunketa erabaki politiko bat izan duzen, eta oso hilabete gutxitan gauzatu zutena. Era berean, buelta ematea dago. Erabaki politiko batek ekarri ditzazke preso guztiak Euskal Herrira oso denbora gutxian. Ze askotan esaten da, pixkanak egin beharreko prozesu bat izan beharko litzatekela, kontutan hartu, astean 2 hurbilketa egongo balira, 2 urte beharko lirateke preso guztiak hurbilduak izateko. Eta gu ez gaude prest horren beste denbora itxo egiteko. Honek urgentzia badaka. Ze 2 urte horietan, pentsa, zenbat bidai egingo lirateken, zenbat arrisku hartuko lirateken, eta zenbat gauza gertatu alitezken. Orduan, guk berehalakoan eskatzen dugu hori gauzatu alizatea.
Preso gaixolarrien kasuan, beste hainbeste, 19 preso gaixolarri dauzkagu, baina urtarrilean ondo azaldu genuen bezala, 70 gora preso daude, benetan arreta mediku zehatza eta jarraipen zehaz bat behar dutenak. Horiek, Espainian egoteak ikaragarrizko zailtasunak sortzen ditu, gogorarazi behar delako Espainiako espetxeetan, espetxeko medikuak dira zaintzen dituztenak presoak. Berriz, Euskal Herriko espetxeetan osakidetza da horren arduradun. Horrek esan nahi du, presoak bere konfiantzazko medikuarekin tratatu izango litzatekela. Psikologa konfiantzazkoa izango litzatekela eta espetxea jartzen dizuna. Eta arazo psikologikoetaz ari garenean, nik uste dut edozeinek ulertu dezakela psikologoa konfiantzazkoa izan behar duela. Ezin duela izan, ezagutzen ez duzun pertsona bat, edo kanpotikan jartzen dizuten pertsona bat. Orduan, preso gaixolarrien kasuan oso argi esan genuen. Beraien bizi arriskoan balima dago, kalean egon behar dute. Ez du balio azken urteetan bezala, presoak hiltzeko ateratzera. Lehen urtean 3 preso hil ziren horrela. Atera zituzten eta oso hilabete gutxira hil egin ziren. Eta hori ez da batere onargarria. Presoak atera behar dira, ahal izan ezkero sendatzeko beraien gaixotasuna edo beraien bizi baldintzak hobetzeko eta luzatzeko. Eta bigarrenik, beraien bizitza arriskoan ez dagoena, baina gaixotasun larria dituztenak lehenbailen Euskal Herrira ekarri ahalik eta hobekien tratatuak izateko. Graduen kasuan ere ez dago inongo justifikaziorik oraindik ere hainbeste eta hainbeste preso lehenengo graduan edukitzeko, inkluso aislamenduko zeudetan edukitzeko. Hori, legeak berak argi eta garbi esaten du, momentu jakin eta puntualetarako bakarrikan izan barko lukeela. Eta ez gure senidei aplikatzen zaien bezala, lehenengo egunetikan azken egunera arte lehenengo graduan egotea, ze horrek azken finean oztopatzen du, zure espetxeko bide hori egiteko aukera oztopatu egiten dizu hasi-hasieratikan. Bigarrengo graduan egon barzerelako, hor markatzen diren pauso horiek eta egin ahal izateko beste edozein preso aukera daukan bezala. Horren azken finean ari gara, exzepziozko legedi hori bertan behera gelditu behar da, lehen bai lehen, guzti honei aurrera pausoa emateko, dagoen sufrimendu guzti hori kentzeko, baina zuko oso ondo aipatu dezun bezala ere, Euskal gizarteak elkarbizitza honetan ere behar du horrelako pausoak egotea, bestera ezinezkoa da elkarbizitza demokratiko bat egotea, gizartearen parte bat horrelako sufrimenduan eta giza eskubideak urratuta dauzkan momentutikan. Bai, eta horretarako, ekinbide horretan ere, ezinbestekoa da herritarren eta herritarran hitzen eta ikuspegi ezberdinetatik euren aktibazioa edo euren hauspo sozial hori bultzatzea. Ikusi genuen urtarrilean, bai Baionan, bai Bilbon, ikusi dugu aurretik ere, eta ikusiko dugu ziurrenik ondoren baita ere, baina ezinbestekoa da, aktibazio hori bermatzea mugimenduak ahalbideratzeko. Inongo dudarik gabe, guk beti sinistu dugu eta konfiantza oso auki dugu Euskal Gizartearengan. Euskal Gizarteak erakutsi digulako, giza eskubideen alde eta lan egiteko prest dagoela. Bai Baionan, bai Bilbon urtarrilean ikusi genuen argi eta garbi, berriz ere, beste urte betez ere, zenbat milaka eta milaka herritar kalera atera ziren. Eta aipatu dugu, ja ez da bakarrikan Euskal Gizartea, dira 3 parlamentu ja da Espainian. Kataluniako parlamentua, daukagu Nafarreko parlamentua eta Euskal Herriko parlamentuak esan dutenak honekin amaitu beharra dagoela. Europako parlamentuak ere Bergeron informearekin argi eta garbi esan zion Espainiako gobernuari urrunketarekin amaitu behar zuela. Orduan, gizarteak bultzatu du guzti hori bermatzea. Eta berriz ere, guk gizartearengan konfiantza osoa daukagu eta badakigu jarraituko duela burruka horretan benetan gauzatu arte eskatzen dena eta guztion giza eskubideak errespetatuak izan arte. Etxeratek ere, modu zuzenean, laguntza eskatu dire herritarrei, gainera artisten implikazioarekin besteak beste. Zertan datza bere, eta nola dago, etxerakide izateko kanpaina, baita ere artearen bitartez sustengatuta. Badira ja da 2 urte, esango nuke, konpromezu bat hartu genuela, bai asistentzia juridikoa eta baita mediku asistentzia etxeratetik bermatzearena eta senideen gainetik kentzeko zerbait egitearena. Horretarako gizarteari ere eskatu genio laguntza, kinkea promozioa aurkeztu genuen,
Eta, bueno, bai artisten aldetik eta baita gizartearen aldetik ere berriz ere erantzuna oso ona izan du da. Gaur egun esan genezake bermatuta daukagula asistentzia juridikoa eta mediko asistentzia. Egia da, pixka bat gehiago ere eskatuko geniokela gizarteari, ahalik eta gehiago iristeko. Webgunearen bitartez eskuratu daitezke? Bai, noski, hor webguneen sartu eta kinkea.eusen sartu, eta hor jada, zure kontu korronteak eta eman ezkero, azken finean da, 3 hilabetetik behin, 25 euroren truke, litografia bat lortuko duzu Euskal Herriko artista batek egina, eta horrek albideatuko dizu zozketa baten parte hartzea. Baina helburua, hori da, asistentzia hori eman ahal izatea, gehien bat senideri ere gastu ekonomiko horiek beraien gainetik kentzeko, baina beste behin ere zoriondu gizartea eta baita artistak eta denak ere lagundu diguten guzti hau aurrera eramaten laguntzeagatik eta bermatzeagatik. Bukatze aldera, lehen aipatu dugu, urtarriaren 11an mobilizazioak izan zirela Baionan eta Bilbon, Bizkaiko hiriburuko mobilizazioaren bukaeran, Asun Lasak eta Rosa Roderok hartu zuten hitza. Bertan nolabaiteko mezu generazionala planteatu zuten, ondorengo belaunaldiek, gure seme alabek ez ezaten bizi, herri hontan bizi izandako mota askotariko giza eskubideen urraketa larri horiek. Diskurso horrek, ondare horrek, behar bada elkar bizitzan oinarri berriak jartzeko eta pixkat sanatzeko ere bada, eta hori lortu ahal izateko ere espetxe politikaren aldaketa ezinbestekoa da. Eta modu gainera ezberdinean sufritu duten pertsonek hori ulertzea. Bai, inongo dudarik gabe, han izan zen mezua oso argia da. Guk badakigu zer den, guri tokatu zitzaigun bizitzea gatazka politiko armatu honetan egon duen sufrimendu guztiak, eta gure helburua izan beharko litzateke, gure semeeri ez uztea horrelako ondare bat jakinda zer suposatzen duen. Orduan, goazen guk aldegun guztia egitea, guzti honekin amaitzeko, noski, hau ezin dugu faltsuan utzi, ze bestela arrisko handia dauzkagu berriz errepikatzeko. Orduan, guzti honetan berriz errepikatzeko, beti esaten dena, gatazka politikonen ondorio guztieri heldu behar zaie, guztieri. Bai biktimen kasuan, bai presoen kasuan, bai presoen senideen kasuan, orduan, guzti horrei eman bazaio soluzio bat, inungo dudarikan gabe, preso eta espetxe politikaren gaia horietako bada, eta horrei ere soluzio integral bat eman beharko zaio, benetan nahi baldin badegu gure oinordekoek Euskal Herri libre eta askatu batean bizializatea, demokratiako batean bizializatea. Bai, eta horretarako giltza nagusienetako bat, aintzat hartuta eta jakitun sufrimendu asko daudela, eta horrek mina sortzen duela, eta min hori azken eguneraino egongo dala, dudarik gabe, baina norbait giltza, etorkizunerako giltza hori ere empatian oinarrituko da. Inongo dudarik gabe, hemen sufrimendu ugari egondu dira, nik uste dut inork ez duela ukatzen inoren sufrimendua, agian batzuk gure partearena ez dute horren beste errekonozitzen, baina nik uste dut hemen gizartean Euskal Herrian oso argi dagoela, jende askok sufritu duela, sufrimendu hori ez da desagertuko zoritxarrez, minak handiak izan du dira, baina horrek ere eman beharko liguke indarra gure oinordekoi sufrimendu hori ez usteko. Eta sufrimendu horrek ere eman beharko liguke gogoa eta ausardi bat ere guzti honei aurre egiteko eta hemen soluzioak markatzeko eta ez sufrimendu gehiago eragiteko. Hausnarketa horrekin geratzen gara, Urtziarrazkin plazar bat. Eskerrik asko zueri. Bai, mila esker, eta gogoratu, Hamaika Telebistan informazioak jarraituko duela, gurean gaur albistegi zerbitzuetan eta gakoak saioan horrekin batera, hamaika.eusen eta Hamaika Telebistaren Twitter, Facebook, Instagram eta YouTubeko kanaletan. Gabo pasa eta besarkada bat.